Ziur badakizula Everest munduko mendirik altuena dela, baina baltzenek izkienaren inguruko 8 datu hauek? Everestek 8.848 metroko altuera dauka, baina urtero 44 milimetro hazten da gutxi gora bera. Edmund Hillary eta Tenzing Norgay dira ofizialki gailurrera lehen aldiz iritsi ziren pertsonak. Haien aurretik egin zuten saiakera George Mallory eta Andrew Irving Britaniarrek, baina desagertu egin ziren, gaur egun arte ez da jakin hil aurretik gailurrera iristea lortu zuten ala ez. Sir George Everest topografo britaniarraren ohorez jarri zioten izena. Jatorriz mendiaren izen nepaldarra Sagarmatha da, zeruaren aitzina. Everestera igotzeak 13.000 eurotik gorako prezioa du eta guztira 40 egun inguruko bidaia da. Gailurrik altuena bada ere, munduko ozeano fosarik handiena Everesten altuera baino askoz handiagoa da, 11.000 metroko sakonera du. Gailurrera iristea lortu zuen lehen euskal espedizioa 1980ko maiatzaren 14an iritsi zen tontorrera. Honen aurretik beste saiakera bat ere izan zen. Marti Zabaleta mendizalea eta Pasanten Baxerpa izan ziren espediziotik goraino igotzea lortu zuten bakarrak eta ikurrina jarri zuten gailurrean. Zabaleta izan zen Everestera igotzen 104. pertsona eta ikurrina bertan jarri zen 14. bandera.